Palanka jaurtikiz egiten den kirola garai batean oso zabaldua zegoen Euskal Herrian. Guda zibilaen ostean kirol olimpikoa izatera iritsi zelarik. Gaur egun ordea lehiaketa falta dela eta desagertzeko zorian aurkitzen da. Noizean behin herri batzuetako jaietan exhibizioen bat ikus badaiteke ere. Historian zehar pisu eta neurri askotako palankak ezagutu izan dira, baina urteak pasa diren heinean ikusgarritasunaen aitzakiaz palanken pisua gutxituz joan da. Gaur egun erabiltzen diren palankak 1,5 metro luzera izaten dute eta bi alderdi oso ezberdinak, burua eta buztana. Burua alderdirik lodiena da eta 58 zentimetroko luzera izaten du. Palankaren pisua 3,5 kilo izaten da. Palanka lehiaketak antolatzeko nahikoa da zelai zabal bat izatea. Ikus dezagun Espainiako Kirol Federakundeak orduan erabiltzen ziren era guztien araudiak bateratuz hartu zuen erabakia. Palanka zelaia 4 metroko zabalera duen lauki luzea izango da. Honen erditik 4 metroko arradioa duen arku bat egiten da muturreko bi angeluak ikutuz. Arkua da kirolariaren muga. Erdiko puntua eta arkuaren bi ertzak lotzen dituzten lerroak 70 metro luzatuz jokurako esparrua lortzen da. Palankak bi lerro horien artean hartu behar du lurra. Guda zibilaen aurretik federakundeak araudi bat onartu zuen. Jarraian, araudi horrek zehazten dituen artikulu batzu ikusiko ditugu. Kirolariak bere jaurtikialdia egin baino lehen palanka urez naiz beste edozein labaingarriz igurtzi dezake. Izan ere, jokalariak palankari eskubarrutik irristatuz ematen dio norabide zuzena. Jaurtikialdia ona izan dadin, palankak lehenbizi buruaz jo behar du lurra, bestela ez da kontutan hartuko. Kirolaria dagoen tokitik 21 metrotara epailea egon ohi da. Epaileak jaurtikialdia ona ala hutsa izan den erabakitzen du. Ona izan bada, erortzegunea markatzen du neurria hartzeko.
Azkenik, kirolariak bere palanka joku zelaian bertan zuzentzen du. Garrantzia handiko lana dugu hau. Araudiak dioen bezala, kirolari bakoitzak 3 jaurtikialdi egiten ditu. Guztien arteko 6 onenek beste 3 jaurtikialdi egiten dute eta palanka urrutien jaurtikitzen duenak eramaten du txapela. Serapio Mujikak palanka jaurtikitzeko 3 era ezberdin aipatzen ditu. Lehenengoa zuzenkara izendatzen du. Kirolariak palanka orekagunetik hartzen du. Hanka bat aurrean eta bestea atzean duela besoa luzatuz nahi adina torsio egiten ditu abiada hartu asmoz. Azkenean, berak erizten dionean, indar batean palanka aurrerantz jaurtikitzen du. Jaurtikialdia egin ondoren, kirolariak ez du eskuineko oinaz, naiz ezkerrekoaz, lurreko marra gainditu behar nulua egin nahi ezpadu. Bigarren erari biraka deritzo. Kirolariak aurreko eran bezala helduko du palanka. Lurreko markatik 5 metrotara jartzen da. Puntu honetatik biraka hasten da, indarraren indarrez gero eta biziago, eta lurreko markara iristean palanka jaurtikitzen du. Hirugarren erari hankape deritzo. Izenak dioen bezala, palanka hankartean balantzatu eta gorputz osoaz lagunduz jaurtikitzen da palanka. Azken era hau gaur egun erabat galdua dago.